Kaixo, ongitorriak Urrutiko Hezkuntzako Euskal Institutora. Bideotutorial honen bitartez, oinarrizko funtzionamendua esplikatzen saiatuko naiz. Kurtsoa sartzerakoan, zientzia teknologiako kurtsoetara sartzerakoan, hauxe da ikusgai edukiko duzuen pantalla. Oso importantea, edozer egiten hasi aurretikan, informazio orokorraren barruan dagoen informazio guztia zehatz mehatz irakurtzea. Bertan, ikastararen gida edukiko duzue, oso importantea goiti bere irakurtzea, eta ikasleen gida ere bai. Irakurri eta bertan dauden gauza guztiak ulertzen saiatzea oso importantea da. Beste alde batetikan, gaiak hor dituzue, orotara 10 gai egongo dira, eta edozeinetan sartzen baldin bagara, ikusi ahal izango dugu nola dauden sortuta eta zer ezaugarri dituzte. Garrantzizkoena, inprimatzeko gaia edukiko duzue bertan, ariketekin eta bere soluzioekin, gaiaren esplikazio digitala ere bai, eta baita ere batzutan, bersio digitalean bideotutorialak, bestela ere aparte ere egon daitezke. Eta ondoren, puntuagarriak diren ariketak saltzen dira. 3 ariketa mota edukiko dituzue. Alde batetikan ikasteko galdetegiak, atazak eta notarako galdetegiak. Bertan, parentesi artean ikusgai daukazue, noiz arte dauden zabalik ariketak. Epemuga errespetatzea beharrezkoa da. Adibidez, ataza honek urriak 20 arte zabalik ikusgai edukiko duzue. Galdetegiak kurtsoren bukaera arte egoten dira, baina atazak ez. Edozein ariketa egin aurretikan, zehatz mehatz irakurri ariketa bakoitzaren ezaugarriak, denak ez baitira berdinak. Beste alde batetikan, eskubialdean, tutoretza guztiak eta bere datak ikusgai edukiko dituzue. Eta, azpian, hemen, puntuagarriak diren ariketa guztien zehaztapena. Osatzen ala aurrerapena, ikusgai, nola handitzen den ikusiko duzue. Hemen, 180 lortzea beharrezkoa da validazio azterketa egin ahal izateko. Bueno, bideo honen bitartez, ongitorria eman eta animatu guztiak lan egitera eta zalantzak galdetzera. Ondo izan.